Kaixo, zure aita naiz. Beverly Hillseko polizia etxean. Nago, atxilotu naute, eta... Kaixo? Fakturak ordaitzen dituzue, telefono hau ez da bi. Ez da nire lehen aldia Beverly Hillsen. Badakit. Hau 84koa da, 87koa eta gero 94koa. Baina mundua pixka bat aldatu da. Zerk ekarri zaitu Beverly Hillsera? Aspaldiko lagun Billy gaitu dit. Eta larri da bil orain. Zer nahi duzu, Axel? Berriro polizia izan zaitezen. Zerbait egin behar dugu. Axel, udal jabetzarik kaltetzen baduzu? Elurra kentzekoan? Bai, elurra kentzeko makinan, eta izongi iruditzen? Makina honek gune itxu asko ditu! Ezkutuko misioan nago Axel Follirekin. Ez zuen utzi eta 11 lagun haserretu zituen. Esan nahi du gertu gaudela. Kontu zabiltzatezue? Erdialdeak ez du bali. Ikutara uala, ekinean zaude! Errefortzua beharko genuke. Raioekin nahi duzu! Errefortzua eskuratu. Zure falta sentitzen nuen, Axel.